Nik irakurri dudan liburua Watson-Darrak izenburua dauka. Idazlea Jane Austen da, baina euskarara Ana Isabel Morales itzuli du, Sara Moranteren ilustrazioekin eta denon artean argitaletxarekin 2014 urtean. Liburu hau 19. mendean kokatzen da, eta protagonistatzat Emma Watson andereñoa dauka. Emma 7 urte zituela bere izekorekin bizitzera joan behar izan zen, baina 14 urte igaro ondoren bere senarra hil eta berriro ezkondu egiten da, eta Emma etxera bueltatu egiten da. Watson-Dark familia 3 ahizpaz eta 2 anaiz osatutako familia pobrea da, eta protagonista etxera bueltatzerakoan ahizpa nagusiarekin eta aita gaixoarekin bakarrik topo egiten du, eta ahizpa nagusiak Emmari neguko batzarrera joateko eskatu egiten dio, bertan dirudun familiak elkartzen direlako, eta gure protagonistaren familia dirua behar duelako fama edo ezagunagoak izateko. Garai hartan hori zelako gauzarik eta importanteenetariko bat. Nire iritziaren aldeetik liburua ulertzea kostatu egin zait, hizkuntza dela eta, baina egia da azkar irakurri egin dudala, gelan ekintzak egin ahal izateko, baina denbora dudanean berriro hartu egingo dut eta astiroago irakurri egingo dut, pena merezi duelako uste dudalako. Gainera, harreta ditu didan gauza bat Jane Austen idazleak bukatu ezin izan zuen liburu bat dela da. Eta amaitzeko 19. mendeko istorioak, pelikulak eta gustatzen zaien pertsonei gomendatzen diet. Liburu hau aproposa baita, eta nire ustez nahi izan da bezala